Nere aita itezun, frantze batekin, etortze zian ardoak hortikan, eta emate zuten burdeseoa. Eta hor almazena Beristain, eta horiek nola zeon, portuan baina ez daude, baina hor zaukaten, ez dakit, marmier, o ez dakit, olako frantzesa batzuk, eta ite zuten, arduak etartzek zuten Logroñotikan, eta Riojatikan, eta hola, eta gero sartzen zuten hemen kupela hunditan, eta gero barku etortze zanean, bere bombakin eta bere sartze zuten ura, ardua burdeosea amateko. Aitonaren bidetik jarraitu zuna? Nere aitona zan Toloneru harreko uraken ez, baina nere aita ibiltze zan, almazenakin, enkargatua zanan bere esto. Nere 29an. Bai. Enero 29an. 39 urtekin. Gazte? Oso gazte. Nere ama 28 urte zitun. Así que, eta gainea mandamento batekin jarrita aitake nere amari. Esan zion arreke. Beak, zaukanak, lan aite imazun. Eta beak uste zionakin, ederki bizilitekela, beate bere alaba, eta ez eskontzeko. Ama noiz hiltzan? Nere ama hiltzan, 84an. Ulertu dizu, jubilatu zinenean, ama bizirik zegoen? Ez, urte bete hiltzala. Ama hiltzan 84an, eta ni jubilatu nintzen 85an. Bai. Nere ama hiltzan 84an, 85 urte zitula. Bai, ez. Horako sartzeroa izan zuen, amak? Ona, bakizuz bazaz izaion, un batian, hasi zan, ja pixkat trastornatzen burutik anta, esan zien, manijua. Eta, noa zuaz. Eta irikizun atia eta azea zanta. Ustoz deskanziluan, eta ama, nazuaz, ni manijua. Hasi nintzen altxan, eta gauza bat, eta utzi ez ibiltzen. Aztu nintzaion ibiltzia. Eta zen nagila ideitu nion, eta zan nion bidau, eta pasatze zait. Abai, Don Martin goena genuen, eta, eta esan ziren, ez da paralisisik eta, hau da, buruan jarri, daur daukagu gauza bat, eta honi, astu intzaio ibiltzia, pues jazta. Eta denbora gutxin, intzun, bai. Osea, hoi pasasi zaion, febreroa marrean nola, eta apirilean hiltzan 17. Bai, eta esan, denbora asko ikan etzuni. Elkerra eman, ez ziren eman garrikan ez. Ez beak eta ez zenarrak. Bilok, ez dien. Oseak ez nuen. Ederki. Bai, bero esaten, hori pasabia da. Halaxen ba.